Sinisten zail egiten bazaigu ere, Euskadin badaude zubi azpian bizi diren pertsonak. Baita txaboletan ere, eta are larriagoa dena, edukiontzi batean gazte marokoar hauek bezala. Zaborretan janari bila ere ikusten da jendea. Muturreko egoerak dira baina hor daude eta inork baino hobeto ezagutzen ditu Caritasek. 4 urtez, 80 dituk inoizko azterketa sozioekonomikorik sakonena egin dute Caritasentzat eta datu zerrenda luzea bildu. Eta guztien artetik aipagarriena, hauxe, Euskadin 360.000 pertsona daude baztertuta gorriak ikusten, hau da populazioaren 16%. Eta horietatik 116.000 pobrezia larrian daude. Gastu sozialean egindako murrizketak haustura besterik ez duela ekarri dio Caritasek. Giza eskubideak dira, ez dira privilegioak, eta horretan oinarritu behar dugu gure elkarbizitza eta gure etorkizunerako gizartea. Krisia espada baretzen populazioaren 45% egongo omen da pobrezian erortzeko arriskuan, aldaketa etikoaren aldeko apustua egiten du Caritasek.